Jende jatorrarentzat izan adin alaigarri, lehen hitz hutsetan zegon bersoa. Zerbait egin behar dugu. Zergatik daude horretxegira? Ez dakit. Beno, bazpada ere, istorio bat kontatuko dugu. Oso ideia gana izan duzu. Bazen, horrela, buke... Fernando ezur eta azal besterik ez zen, ahari bat omen zeukan ikuiluan. Justu egoten zen zutik, egun batetik bestera akabatuko zitzaiola, eta arizarrari beretekin ateratzea pentsatu zuen. Gipuzkoa soko arizalei desafio egiten ziela Fernando zabaldu zen. Bere ahariaren aurka jokatzeko moduko haririk norbaitek bazeukan azaltzeko amezketako plazara. Herriz zabaldu zen deia. Eta jai batean azkoitiar bat agertu zen izugarrizko hari puska sokatu zuela. Azkoitiarra aho bete horz geratu zen, zer esan ez zekiela. Bat edo batailoren bat, ez dakigu zertarako beharko zituen. Fernando beti ibili omen zen diru zurrik. Eta gauzak erosi omen aurretik prezioa galdetzen omen zuen. Hoi egin omen zuen oinetako berriak erosi aurretik. Hauek? Eskuinekoak 20 peseta balio ditu, eta hau erosten badaztu ezkerra doan, deban emango duzu. Eta... zenbat balio beste pare honek? Honek 20 peseta, eta eskuinekoa doan. Emango duzu, deban de. Orduan... hau eta hau eramango ditu. Ez dira ordaindu, madarikatua, lapurra! Fernando ikusi. Fernando dotore ibili zen oinetako hauek jantzita. Dotoreak, Jana eskatzen zionean eta poltsikoan sosik ez zuenean, Fernando buruan ikatzen hasten zen besteen kontura nola jan. Horrela, beste zapaburu batzuk harrapatzera joan zen eguerdi batean herriko ibai ertzera. Zapaburuak poltsikoan sartu eta herriko jatetxerik dotoreena aukeratu zuen bazkaltzeko. Horrelako
majo beteta eta sentimori bastan. Zu beti presaka eta gintzen, Aiton zarra ematen duzu, ez ni bezala gaztea. Bai, gaztea, Zu beti agintzen. Aspaldian zebilen Fernando ardi batzuk erosi nahirik, baina betikoak, dirurik ez, batean eta bestean saiatu zen. Azkenean aurkitu zuen bihotzaneko artzain bat. Hari erosi zizkion dozena bat ardi azuenean ordaintzen. Zorrak ordaintzeko itxurarik ere ezkurre amezketarra. Hartzen ikus gertatzen zitzailenarekin berri eman eta laguntza eskatu ziren. Guk nola lagunduko diaguna? Basoerdi bat edateko hainbat diru etzukaguta. Honek esaten duena egia de. Eta, Fernando, hik hori ederki daki. Ez dio tengola bizira. Etorri ailaguntera metede. Izaratua! Hori dik izaren azkena hori! Bazen azkar! Hori ere gertatzea! Jendari makina baten barrera ditzen ziola. Honek ere terapetara berakatsak izan zituen. Zuzu, ez zarete lekuko, gero ez izara esan markatu ez dira. Lehen Fernando eta erretoriak bazkaltzera eraman zuen. Jangelan eserarazi zuen Fernando, eta erretore jauna sukaldera joan zen. Han, eskamea ari zen bazkaria prestatzen. Aizu Maritxu, Fernando den dugu tamurranik handienak gorritzazu gauerako.